Ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan nongo mina dugun esaten ikasiko dugu. Horretarako gorputz atalak ikasi beharko dituzu lehenago. Burua, belarria, eztarria, ala sudurra adibidez. Euskaraz nongo deklinabidea erabiltzen dugu minari buruz hitz egiteko. Eta erabiltzen dugun galdera hauxe da. Nongo mina duzu? Eta erantzuteko beste hau. Gorputz atala nola bukatzen den kontutan hartu behar dugu. Hauxe da, bokalez bukatzen denean ko atzizkia erabiliko dugu. Hau da, buruan mina badugu, buruko mina esango dugu. Gorputz atala aldiz kontsonantez bukatzen denean eko atzizkia erabiltzen dugu. Hauxe da, sabelean minan baduzu, sabeleko mina esango dugu. Beraz, nongo mina duzu? Buruko mina dut, ala sabeleko mina dut. Goazen praktikatzera. Nongo mina duzu? Oso ondo, belarriko mina dut. Nongo mina duzu? Hori da, begiko mina dut. Nongo mina duzu? Oso ondo, eztarriko mina dugu. Gogoratu, nongo deklinabidea erabili behar dugu. Osatu laster, agur!